liatu nahi, bigarren aldiz. Bizitza sarea, oinarri laguntzea, bio da gugara, gora bio laguna. Bizitza sarea, pertsona guztiak itxazaindariak bihurtzea da. Eta horregatik, mila abentura egin ditugu, gure kantauri itsasoa zeharkatu dugu. Erakusketa hau izango du maiatzaren 18ra, bitartean Gaztelekua. Eta horrek zerbait esan nahi du. Guk ere, zero sabor mugimenduan sinesten dugula. Zabor, plastiko eta zakarrez egindako munstru handi bat da. Zaborrek erakusten digu zenbat gauza botatzen ditugun alferri. Plastikoak, poteak. Esan bezala, merkatariak, Bermeoko merkatariek ere parte hartzen dute zero zaborretan proiektuan, esan bezala, elkarlana bultzatzen dute, ezta? Eta erakusketaren ekitaldira. Gaur eguneko itsasondakinen egoerak eskatzen gaituelako, eta zero zabor ureetan erronka lortu nahi dugulako. Egunero ekendako ekintza zume bat itsasoari mesede handia egingo geniokelako. Botata ez ikusi, eroso, komodo, handi zabor monstruo, erosi, erosi. Botata ez ikusi, eroso, komodo, handi zabor monstruo, erosi, erosi. Mailako ikasleak gara. Gure proiektua planetaren zaindariak da. Gure proiektua amaterrontzian egiten duten lanarekin lotuta dago. Eta Zabor ezagutzen ez duenarentzat